Arratsaldeon guztioi, ongi etorri Tebat taldeko blogera. Uesiko ikasleak gara, eta oraingo honetan gure amets ikastetxea izeneko proiektua jorratzea bidali digute. Bideo honetan ikusi dezakezuenez, gure artean lana egiteko oso ondo moldatzen gara. Ondorioz, klaseko giroa primerakoa da. Guretzako lan hau oso garrantzitsua da. Horregatik, guztion partaidetza eta ahaleginak ezinbestekoak dira. Besterik gabe, zuen gustukoa izatea espero dugu eta laster arte.